Orain tximeletaren oihua liburuaren laburpentxo bat egingo dugu. Jordi Sierra i Fabra liburu honen idazlea da. 1957ko uztailaren 26an jaio zen Bartzelonan. 55 bat liburu idatzi ditu. Haiei esker, sari dexente irabazi ditu. Orain, liburuaren laburpenarekin hasiko gara. Historia Ekialde Hurbilean hasten da, bi mutikoekin. Haien izena Birx eta Musi da. Aspalditik ez dute zer jaten, beren herrialdea gerran dagoelako. Egun batean beren ezkutalekutik atera eta janari bila joan ziren. Bidean Jaguar aurkitzen dute. Jaguar gerra hasi baino lehen beren irakaslea zen, baina gero komandoaren liderra bihurtu zen. Frankotiratzaile batekin akabatzera bidaltzen ditu. Baina beste mutil bat sartzen du bikotean, Abas izenekoa. Armak hartu eta bidean abiatzen dira. Bidean jende berria ezagutzen dute. Jenderik gabeko lantegi bat aurkitzen dute. Eta sartzea erabakitzen dute. Abas kanpoan gelditzen da behatzen. Eta bat batean tiro bat. Norena da tiroa, norentzat aurkituko aldute frankotiratzailea? Eskerrik asko entzutagatik. Agur.